Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan herriz herri Noain Elortzibarren gelditu da beti bezala alkatearekin, bisita gidatua kultur elkarte eta herrian bertan daun komertzio txiki batekin solasteko aukera izanen dugu, goazen. Herriz herriko bueltaska egiten Noain Elortzibarrera aietu gara gaur eta hementxe dago onduan Noain Elortzibarreko alkate Alberto Bilundain. Egunon, Alberto? Egunon. Bueno, konta iguzu zein da zure herriaren egoera ekonomikoa? Pues bueno, se podría decir Zentzuz erran dezakegu une honetan ekonomikoki ongi gaudela. Toki erakunde gehienek gainbalioen emaitzen zain gaude. Entidades locales estamos un poco a la espera del resultado del tema de las plusvalías. Horrek baldintzatuko gaitu epe laburrean toki erakundeen ekonomia. Horregatik zur eta zentzuz erran dezakegu ongi gaudela. Y bueno, por eso digo que prudencialmente bien. Eta alkate guztiei galdetzen duten bezala, nola gobernatu ongi zure herria? Bueno, pues yo creo que principalmente en un primer momento Batez ere erakundeen funtzionamendua ongi ezagutzea. a nivel de pues el tema Administrazioen legen epeak eta tarteak ezagutzea. Lege hoien aplikazioen eragina eta batez ere zentzuz jokatzea. y esas normas de aplicación obligatoria en el sentido común. Zein da zure udalak izaten duen aurrekontua? En el balance Aurtengo aurrekontua 77 milioi euro ingurukoa da. Eta pentsatzen dut aurrekontu horiekin dituzuela buruan proiektuak. Baduzuen momentu honetan proiekturik eskuartean? Sí, tenemos Eskuartean ezaugarri ezberdinetako proiektuak ditugu. Noainen gaude, ingurumenarekin harreman berezia daukagu eta zenbait proiektu alde horretatik bideraturik daude. Erakunde eta azpiegituren hobekuntza energetikoa, kutsadura gabeko energia berriztagarrietara pasatzea eta eraginkortasun energetikoak dira gure helburuak. contratación con energía limpia, eficiencia energética. También otra de las patas que se nos había quedado un poco pendiente es el tema de movilidad. Elortz bailara eta Noaingo mugikortasun baliabideak arduratzen gaitu. Del Valle del Orz y en Noain por así decirlo, en su cabecera y luego pues bueno a nivel Hirugarren adinakoentzako eguneko zentroa zabaltzea aztertzen ari gara. Gazteekin ere baditugu hainbat gai landu beharrekoak. tenemos pues la posibilidad de estudiar el centro de día. Tenemos también temas pendientes también con la juventud, ¿no? Ser capaces de Aisialdi forma berriak lantzeko gai izan behar gara. Gaur egun bajerak edo etxabetara murgiltzen dira gazten aisialdia. Aukera eta proposamen berriak eskaini behar dizkiogu. mucho ocio centrado en el tema de las bajeras, pues ser capaces de proporcionarles otras formas de ocio alternativo. Y bueno, y luego pues a nivel de inversiones tenemos ahora también Inbertsioi dagokionez, futbol zelai zaharrean proiektoren bat egitea eskuartean daukagu. Horretarako herritarren parte hartzea bilatu nahi dugu. Zer egin behar den denon artean erabaki behar dugu. de que sean capaces de elegir pues qué es lo que quieren para esa zona. Eta aipatu dituzu proiektu batzuk zaudetena buru belarri sartuak. Zuk ze proiektu nahiko zenuke etorkizun hurbilera begira? Pues bueno, a corto Epe laburrean, oso laburrean, urtea bukatu baino lehen, aipatu dudan eremu horren inguruko proiekturen ideiak biltzeko
parte hartze prozesua abiaraztean nahiko nuke. Bestetik ez dakit gai izango garen erregea abelbideko trafikoren bigarren saila egiteko. Lehendabiziko fasea arrakastatsua izan zen. Hirugarren adinari dagokionez, epe laburrean podologo zerbitzua martxan jartzea gustatuko litzaiguke. Huts hori ja betetzen dugun urtea amaitu baino lehen. Un vacío que queda por cubrir y bueno, estamos a ver si podemos sacarlo antes de fin de año. Eta zuretzako Noain Elortzibarrek ze falta du? Bueno, Egia erran azpiegiturei dagokionez, Noain oso ongi hornituta dago, baina kudeaketa egokiren premia dagoela uste dugu. Gauzak ongi egin dire bai, baina eraikin hoiek eta zerbitzu hoien kudeaketa egokia lortu behar dugu. Kudeaketa eraginkorragoa lortzeko mentalitate aldaketa bat eman behar da. Lan gehiago egin behar dugu, gure aldetik. Herritarrei kobratzen diegun zergei ahal. Yo creo que es esa gestión eficiente, digamos, el paso que falta para dar, pues que supone pues eso, un cambio de mentalidad, más trabajo por nuestra parte y bueno, pues ser capaces de exprimir al máximo los impuestos con los que ganamos a nuestros vecinos y que ese dinero, digamos, que cunda lo máximo posible. Eta denei galdetzen duten bezala, zure herriak badu bizia, badu herri bizia oraindik. Bai, bizitza handiz daukala uste dut, Noainek denda eta komertzio asko ditu, iraunkorrak dira eta hori dagoen bizitasunean isladatzen da. Gainera parke asko daude eta hauek herriari bizitza emateaz gain kanpotarrak ere erakartzen ditu eta hori egunekoan nabaritzen da. Eso también enriquece mucho el sentir de esa vida diario. Y bueno, y prueba de ello está, pues bueno, que herriaren bizitasuna nabari da, dauden elkarte kopuruagatik askotarikoak eta hori dela eta agenda beti gainezka daukagu. Asteburuero badago gauz asko Noainen. Udaleko kultura arloak ez du gehiagorako ematen. Adierazgarritasun hauek isladatzen dute Noainek daukan bizi propioa. Yo creo que esos son un poco los indicadores que nos muestran que verdaderamente pues tiene mucha vida. Sí. Bueno, eta azkeneko galdera eta ja elkarrizketa txiki honekin bukatzeko, nola gustatuko zitzaizun herriak gogoraraztea zuri? Pues la verdad es que no. Egia erran helburu bezala ez naiz planteatu ere. Lana zerbait lortzeko bide gisa hartzen dut, baina bai jabetzen gara lanak adostasuna bilatzera eramaten gaituela. Eta gauzak aurrera ateratzen ditugunean, adostasuna duten proiektoren bermea dago. Y a la hora de hacer las cosas estamos seguros de que bueno, que son cosas por lo menos consensuadas entre los que gobernamos, ¿no? Adostasunarekin lortutako emaitzak dira. Ez da bilatzen dugun helburua, baizik egunez egun nabaritzen dugun zerbait. Hobetzen dijoan zerbaita, eta horrek seguruenik bukaeran emaitza izango duela. Día a día ese trabajo vas palpando que va mejorando las cosas, que la ciudadanía percibe que se están haciendo muchas más cosas de las que igual se hacían antes y eso al final pues aurreko argazkia eta bukaerakoak oso ezberdinak izanen dira eta bukaerako argazkian lan talde osoa pozik agertzean nahiko nuke. La verdad es que no me imagino esa felicidad. Yo espero que todo el grupo de gobierno estemos satisfechos de esa felicidad. Alberto, hau izan da dena, eskerrik asko tartetxo eskaintzagatik eta ongi segi.
Eta alkatearekin egon eta gero, hementxe gaude Eraiki Guraso Elkarteko kide den Iñakirekin. Egunon, Iñaki? Egunon. Zer moduz? Ondo. Ondo? Bai. Bueno, orain kurso hasiera da. Nola dago Guraso Elkartea? Guraso Elkartea oain oso lanpetuta dabil. Bai. Justo kurtsoaren sarreran, aurten bigarren kurtsoa hasi ginetik. Gauza asko prestatu behar izan ditugu korrika eta oaingoz bati bat poliki eta beste gurasoekin elkarren artean gauza asko atera nahian. Erran duzu, bueno, edo errate jakinarazten dizuegu, Guraso Elkarte hau berria dela, da pasaden urtean sortu zen. Bai. Hori da. Justo urte bat besterik ez dugu bete, iraian. Orduan hasi berriak aurten. Eta nolatan sortu zitzaizuen ideia hori Guraso Elkartea egiteko? Hemen noainen dagoen eskolan euskararen artean edo dagoen hori, euskara sartu zen duela 10 urte inguru. Oain iaz atera zen aurreneko paide ereduko aurreneko kurtsoa, eta gauza batzuk ikusi genituen gurasoen artean hobetu beharko genituzkena edo, eta horretan sartu ginen. Beste apima bat zegoen hemen, baina euskararen aldeko edo euskara laguntzeko beste Guraso Elkarte bat eraikitzea bururatu zitzaigun eta horretan gabiltza. Eta horretan zabiltzate. Ze ekitaldi edo egiten dituzue normalian? Edo egintzen dituzten pasaden urtean? Pentsatzen dut egiten dituzuela tarteka? Hemen euskararen edo euskal kultura gintzaren barruan diren gauza askoetan, ere horretan sartu ginean. Iaz izan genukan bai korrika, bai olentzero, iauterietan, gero hemen diren beste kolektibo batzurekin harremanetan sartu ginen, ezagunak genituzten, baina berik prestatzen zituzten guzti horiek pizkanaka bere ganatzen ari ditugu, edo gure ganatzen ari ditugu, larun batetan jolazti bar ere egiten da hemen, bai umeek asteburuetan elkarren arteko euskeraz mintzatzeko eta elkarren arteko harreman gehiago izateko. Gero zinema, teatro izatekotan ere horretan zehatzen gara, baina pizkanaka. Osa, lan asko egiten duzu. Bai, iaz izan zen urte ikaragarria. Eta momentu honetan zenbat guraso zaudete elkartean? Hemen noainen 150 euskara edo D ereduko ikasle dira. Orduan, familiatan gutxi gora bera 110 edo 100 familia inguru gara. Orduan, Eraiki Guraso Elkartea bada guztiondako, edo euskaraz mintzatzen diren guztiondako elkartea. Oaingoz iaz izan ginen 57, aurten pizkanaka jende gehiago sartzen nahi da barruan, uste dut 50 inguru izango garela gaur egon. Eta esperantzak gero eta gehiago izateko, ezta? Gurasoen arteko harremanak edo indarrak batzen badira, pizkanaka geroz eta gauza gehiago egin dezakegu. Oso ongi, zu hemengoa zara, noaingoa zara? Ni Iruñerrikoa. Iruñerrikoa zara. Noainen bizi zara? Duela 10 urte. Duela 10 urte. Orduan ja erraten alda, hemengoa zarela. Hemen oso ongi bizi gara, bai. Gustatzen zaizu Noain herri bezala? Noain herri bezala, bai. Noain naiz eta azkeneko boladatan jende asko ni bezala etorrena. Hemengo herriaren hori somatzen da. Ogia erostea joaten bazara, berak bere zuri izena badaki, elkarren artean badakigu norden bestaren semea eta guztion artean zaintzen ditugu guztiok. Orduan oraindik herri giroa mantentzen da hemen. Bai, herriaren hori somatzen da eta lasei bizi zaitezkeen herria. Bai. Eta elkarte bezala ze helburu dituzu etorkizunera begira? Etorkizunerako begira, elkarte bezala, euskararen guzti hori ez bereganatzea, baina segitzea. Ohiturak eta hizkuntza mantentzea eta gainera hemen noainen finkatzea. Pizkanaka entzuten ari da hemengo noaingo kaleetan jende gehi euskaraz mintzatzen,
Eta orduan, elkarren arteko harreman hori bultzatu edo... bultzatu eta bai, eta hunditzea gehiago ere bai, ez? Euskal hiztunak eta euskal kultura eta hola. Parkean hemen klaseko asko batzen dira, elkarren artean euskaraz egiten baldin badute, izango liteke buelta ematea, herriari buelta ematea gureganako. Ederki. Iñaki, listo, hau izan da dena? Eskerrik asko, bai, baina ongi, eskerrik asko tartetxo hau eskaintzatik Xaloari, eskertzen dizugu ikaragarri pila, gurekin tarte hau izatagatik, eta segi lanean tope euskera eta euskal kulturaren alde. Eskerrik asko zuei noina aukeratu izanagatik. Bai, hala, egonen gara, bale? Bai, eskerrik asko. Venga, gero arte. Iepa, Luis, egunon? Kaixo, egunon. Zer moduz? Ongi. Ongi, lantalan? Bai, beti bezala, pixko bat. Etzen aspertu gabe, honea etortzen gara, eta ongi. Ongi. Zer egiten du leitzar batek noainen? Pues bueno, gurasoak etorri ziren leitzen panaderia zauketen, da itxi zuten, da honea etorri ziren noainera, eta hemen jarri zuten panaderia, eta hementxe, ongi. Zenbat urte daramazue hemen okindeiakin? 18 urte. 18 urte okindeiakin. Bai. Eta zu bertan lanean zenbat urte? Beti? Bai. Beti laguntzen? Bai, beti laguntzen, etxeko negozia izan da, beti laguntzen da beti hemen. Ongi. Ze balorazio egiten duzu egondako urte hauetan? Jo, pues lehen gu etorri ginen noainera, etzen oin handie, txikigoa zen, eta guain hazi denetik da, egunetik egune hobekigo. Hobekigo? Bai, guk ez duke jeik, ze beti izan du jende asko eta ongi, baina guain jaranotzen da askoz gehiago. Bai, zeba, normalian, izan ditugu krisi urte batzuk eta hor erraten duten, agaritu dela izugarri pila kontsumitzaileen erosteko iturak eta hola. Zuek alde horretatikan? Guk ez, guk bainez. Ze beti indu aldun hobekina eta etxeko produktua, beti ogie eta beti produktu freskoa, eta orduan guk ez du izan du olako bajonek. Gu bastante ongi. Orduan etorkizunera begirako helburuak da hor momentun horrela mantentzea, ez da? Ongi, mantendu eta mejoratu pixko bat. Bai, hobekitu. Ze eskaintzen duzu ezek okindegian? Pues guk eskaintzen du hobi naturala eta eguneko produktu freskoa. Tortillek, boierie, tartak, helatue, pastak, dena freskoa. Ze kontsumitzaile mota izaten duzu normalean? Denetik. Denetik? Bai. Gaztetik hasi eta hirugarren adineko jendea? Bai, denetik. Oso txiki-txikitatiken, zar-zarra, persona oso zarrak ere baitortzen die, atxaldetan bere kapritxoak merindatzea edo bai. Denetik itxartzen da. Nabaritzen da aldea gazteak zer kontsumitzen duten eta gero zarra zer kontsumitzen duten? Ez. Ez da notatzen. Ez da notatzen, ze gero dau, hainbeste produktu diferente dau, jendek egunero kaneatzen du produktoz eta beti dauke zerbait diferentea. Orain bertze galdera bat, nola bizi duzu zuk noainen euskerarekin duten harremana herrikoek? Adibidez, dendara etortzean euskerak badu presentzia? Bai. Jende euskara duen ausko dago, baino errespeto falta den bezala, errespetoa faltatzen zaion sensazio horrekin, pues ez du hainbeste euskaraz hitz egiten. Bakoitze, badakizu zeinei hitz egin euskaraz eta zeinei ez. Eta badia euskaldunek ere bai, ez duten nahi euskaraz hitz egitea, orduan hitz egiten dizu erderaz, denai bezala eta ez da. Bale. Eta, bukatzen joateko noainen bizi zara? Bai. Gustura? Bai. Aldatuko zenuke zerbait noainetik? Igual herri txiki bateko bizie. Lasaitasun hori. Lasaitasun hori, ze hemen dago, karretera asko daude, poligon asko dago, eta orduan ez da iruditzen, baina askotan estresa notatzen da.
Baina bestela ez, zenuke kanbiatuko, ongi bizi nahi, ongi bizi da herri honetan. Bai? Bai. Bueno, listo. Bai. Uzten dizut, segitu lanian. Vale. Mila esker tartetxo hau eskaintzagatik guri, eskertzen dugu izugarri pila. Zergatik. Eta nik ere erramarra dut kafea ona zagola, eta pitxoa ere bai. Bai. Eskerrik asko Luis, egonen gara. Eskerrik asko zuei. Gero arte. Agur. Eta herriz-herriko azkeneko zatitxoan sartu gara, bisita txiki bat egingo digu herriko bi zati edo leku esanguratsuenetan. Eta hementxe dut Gipuzkoar bat, horretako gizon bat, hemen bizi dela ja, urtea dara matzela hemen. Aitor, jepa? Kaixo, Zer moduz? egunon, oso ondo. Ongi? Iailako egun zoragarri hau. Bai, egia da. Ospatzen, bai. Bai. Men udaletxe adatzean dudala. Hori da, hementxe ekarri gaituzu, bueno, guk Bai. hitzordu egin dugu udaletxeko Bai. plazan, edo? Aha, Bueno, bai. hori da, gibelean dago Bai, udaletxe. udaletxe ikusi zen den bezala, oz nahiko majua, Bai. kristal pilo bat ditunak, eta nahiko argitsua dena. Bai, egon gara izan dugu aukera Bai, egoteko alkaterekin bai. hitz egiten, así que bai, ezagutu Majua dugu. pertsona. Bai, ezagutu Bai. dugu. Bueno, eta zuretzako leku berezia da hau, edo... Bai, Bueno, erakusteko leku bat behintzat bai. bai, hori, gau nik uste nuain ehortzebako erdigune, bueno, erdigunea da. Esan dugun bezala, udaletxea hemen dokegu, osasun zentrea hemen frentean, Foruen plaza, eta gero hemen atzean badokegu Zentzumenen plaza, parkea, oso garrantzitsua dena. Bai Nafarroan, Espainian, Euskal Herrian, Espainian, eta Europan ere oso... Garrantzitsua da? Bai, sari pilo bat irabazi bai. ditu. Bai, oso ongi kudatu dago, gauza pilo bat ditu, bai, landariak, zuhaitzak, oilotegi bat, bai. Eta orain dela urte asko dago Zentzumenen Bai, parkea? asko, ni honea etorri nintzen oen da 15 urte ja hemen zegoen, zake nahiko den bai. Ederki. Beste, Zentzumenen parkea sartu zait gogua ezagutzeko, baina bueno, gero utziko dugu gerorako. Udaletxetikan festetan eta hola pentsatzen dut txupinazoa hortik botako dela, ez? Baina badago zerbait. Bai, horren arte, urte guztietan, berria entzenetik, butatzen dute balkoitik. Baina horten gu proposatu dugu, alkatetzak, gobernuko junta, proposatu dugu kalean butatzea. Nik uste izan dela, positiboa izan dela, jende asko... esperientzia ona. Bai, zeren arte, pentsatzen dugu, jutetzela udaletxea bakarrik jende importantea, esan genezake. Gurtzako ez dira importanteak, denok gea importanteak. Denak berdina zata, así que bai. Horregatik indegu hemen kalean. Txupinazoa botatuzten Likoseko elkarte bat, eta behan jendea txalotken eta jai giroa. Urbilagoa, ere. Gero ere jarri genuen pintxoak eta doainek herritar guztientzako. Nik uste positiboa izan zela. Ongi. Orduan leku berezia da, hau herriarentzat. Bai, bere egunea hundia, ikusten duzun bezala, eta... Ederki, zein duritzen zaizu orain badut kriston gogoak ezagutzeko Zentzumenen parkea, hurbilduko gara nuntza? Oso ondo, bai, guazen ba. Bai, hemendik. Eta Zentzumenen parkera sartu baina denago ekarri gaituzu etxe honetara, zer dugu hau? Bai, Lorenea. Hau hemendik udatzen dute Zentzumen parkea, gero apai lortzi behar bairako lorezan guztiak, loreak, ekologia, hemendik egiten dute lan guztia
pizkat murrizteko gastuak edo... Bale. Eta kudatzen dute hemendik dena. Udaletxearen parte da? Bai. Bale. Parte bat bai. Agenda 21 da, Europa guztian dago sartuta, Europa guztia bago, udaletxe guztia badute, nahi dutena bintza, badute etarte bat, Agenda 21 izenakoa. Eta guk ere badugu, aspaliti dago, udaletxean sartu da, eta emaitza oso onak ematen ditu. Orduan, hemendik egiten dutena da kudatu zentzumenen parkea, eta honez gain inguruko lorategien kudeaketak eta horrela. Osongi. Osondo, bai. Bale, eta hemendikan ja, joango gara ja zentzumenen parkera, ezta? Osondo. Osongi. Eta sartu garazkoenean zentzumenen parkean, ze polita, Oso polita, lehen esan dudan bezala, sari asko irabazi ditu, ikusten da zergatik. Ikusten da, bai. Ez leku egoki ere ematen du lasai pixkat iritik ganateri eta relajatu nahi bali moduz. Bueno, eta hurbildu gara, parkeko zati berezi badera? Bai, hori da, ikusten duten bezala, hemen atzean, oilotegi bat badau. Hau bitxia da, zeren herritarrek kudeatzen dute. Badau zerrenda bat, familia bago txapuntatzen da nahiduneako, eta aste bat osoa behaiek kudeatzen dute. Hau da, etxean sobatzen zaizkien janariak, ekarri, batizkiete oioei, garbitxu, txukundu, eta arrautza bali badaude, malean baduela, etxera ematen dituzte. Horrela, aurrak ikusten dute, ez dela bakarrik iria, laul, etxe eta badula beste gauza batzuk badela egiteko herrian. Bai, oiotegiaz gain ere, baratze handi bat ikusten dugu. Baratzeak ere bai, herritarrek kudeatzen dute eta berdin. Behaiek egiten dituzte, erosi, merke, behaiek egiten dutelako lana eta hori, horrela. Leku berezia egiten. Bai, oso, bai. Hau, jende asko etortzen da, ez bakarrik Iruña, Nafarroak, etortzen dira ikastolak, bisitak gidatuak, Gipuzkoatik etorri izan du dira jendeak, eta oso famatua eta jende asko ikusi du, bai. Bai, orduan hemen parke honetan aurkitzen alduguna dugu, oiotegia baratza eta gero daukagu hor iturri polit bat ere bai. Oso polita bai. Ederki. Osondo. Honekin bukatuko dugu gure bisita. Bueno. Motza izan da, baina gustatu zaigu, bai? Ezin da, denak gauza guztiak ezin dira egin, dezago denborari, beti denak presaka gabiltza. Bai, dara oso handia da ikusteko, baina, bueno, egun bateako, beste batean etorriko zate. Hori da, gelditzen zaigu pendiente, bertze benez baitere etortzeko. Nezuteneako. Bale, eskerrik asko Aitor. Zuei. Ongi segi. Bale, aio. Eta listo, hauxe izan da dena, Noain Elortzibar ezagutu dugu, eta guk zentzumenen partetik agurtzen zaituztegu hurrengo geldialdia bertze herri bat izanen da. Aio!
Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.